eta Jon txango magiko bat iraganera. Egun eguzkitsu batean Lur eta Jon anai arrebak mendiko motxilak hartu eta Anporreta aldera joan ziren. Anporreta Mosakola auzoan dagoen zuhaitzez betetako mendexka ezagun bat da. Bideato zihoazela eta Antoñako zerria pasata antzira txiki batera iritsi zen. Bertan, natur elementuekin jolasten hasi ziren. Txabolak, ziburuak, instrumentuak eraikiz. Lurrek 3 egur hartu eta txalaparta bat sortu zuen. Txalaparta euskal musika tresna bada eta antzinaz tradizioz komunikatzeko erabiltzen zuten. Orduan Lurrek ideia bat izan zuen. Bi makil hartuta txalaparta jotzea. Txalaparta zerratzuko lamiak abestia jotzen ari zenean, aintziratik lami misteritsu bat irten zen. Lur eta Jon beldurtuta zeuden, zuhaitz batean gorde ziren. Lamiak lasai egoteko esan zien eta bere burua aurkeztu zuen. Lagunak denbora dezente naraman ur barruan. Eskerrak txalaparta joru zuen. Aspalditik bizi naiz, Antzira honetan, baina orain arte inor ez nau deitu. Lur eta Jon harrituta gelditu ziren lamiak esaten zirenarekin eta bere lehenagoko bizitza kontatzeko eskatu zioten. Aintziratik irten eta txalaparta erabiliz hasi zen kontatzen. Tok, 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 tok. Orain dela urte asko, orain zuen aitona-amonak jaiobarak zeudenean, Mosakola lan eremu bat zen. Baserriz beteta zegoen, mojategi, zabaleta, barrenaza eta abar. Baserri zegoen bat errekan baten ondoan zegoen. Zigarrolaspiko. Nik bertan orduak eta orduak pasatzen nituen lagunekin uretan jolasten egun bat lami bihurtu nintzen arte. Eta gaur egun zerbaitek ez zaude bertan. Zer gertatu zen? 1906 urtean Union Cerrajera lantegia sortu zen Arrasaten, eta bere biltegia errekaren ondoan eraiki zuten. Gaur egungo San Isidroko kaperak 1995ko maiatzaren 15ean inauguratuta lantegiko ikastegi ordezkatu zuen. Honek lehenago Zigarrolaspiko izena zuen baserria ordezkatu zuelarik. Gau horitako batean errekan nengoela gauen zen ilargia begiratu eta ate oinak irtetzen zitzaizkidala konturatu nintzen. Horren, beste, beldurtu nintzen bertan bizitzea erabaki nuela. Lur eta Jon Jakin minak biztuta gehiago kontatzeko eskatu zioten. Eta zer ikusi du horrek lekuz aldatzearekin, Lami? Union Cerrajera Gipuzkoako lantegirik handiena zen, eta jende asko etorri zen bertara lanera. Horietxako etxerik ez zegoen etxe bizitzak eraiki zituzten. Hau honela auzoa etxez betetzen hasi zen, eta baserriak eta beraien lurra ezagutzen. Honek haurrak ekarri zituen eta berarekin eskola beharra. Beraz, 1923 urtean eskola unitaroa zabaldu zen Mosakolan. Hau dela eta lasaitasun bila mendizkara
iestea erabaki nuen. Gainera, beste arazo bat ere izan nuen. Hizkuntza. Kanpotik etorritakoek ez zekiten euskaraz hitz egiten eta horrek errekan abesten genituen abestiak galtzeko arriskua suposatu zuen. Eragile batzuen lanari esker abestiak eta euskara mantentzea lortu zen. Aeka gaur eskola, ikastola, landa, eskola unitaria. Bi laguna harrituta zeuden. Ordura arte inor ezien azaldu beraien bizilekua nolakoa zen urtetan atzera. Bapatean, maldatik bera, uluak entzun ziren. Beste familia bat zetorren eta lamia beldurtuta aintzirara sartu zen. Mila esker oso gustora ergon naiz. Baina joan beharra daukat. Aurreratzea nirekin egon nahi baduzue badakizue txalaparta jo eta bertan irtengo naiz. Loretaian orandiz sinistu itxinik zeuden. Zer gertatu da? Nor zen lami hori? Galdetzen zioten buruari. Hoberena aiton-amonari auzoaren bilakaerari buruz galdetzea zela pentsatu zuten. Baserrira jaitsi ziren eta aiton-amonaren alboan eseri eta amona aitona nolakoa zen nolakoa zuen jaio aurretik. Aitonak bi aurreskuetan hartu eta zera esan zien. Gaur egun Musakola landa eremu handi bat zen, baserriz beteta zegoen. Askok astoa geneukan eta euskara bizi ginen. Baserri bakoitza bere barazki eta fruta zituen ortuan eta truke aritzen ginen beste baserritarrekin, baina orduan. Lantegi bat eraikin zuten esan Lurek eta Jonek batera. Aiton-amona zabalik geratu ziren. Nolatan zekiten ume horiek auzoko historia? Gaiari buruz asko zekitela eta jakin-mina zutela ikusirik amonak azken bitxikeria eskaini nahi izan zien. Musakola hiribilduari etxez betetako eremuari zigarrola edo euskaraz ziorla esaten zaio. Zigarro azpiko baserriaren eta zeharrolaren omenez. Musakola aldiz auzoaren osotasunari esaten zaio. Alabazan, eztabazan, teraia, kalabaza eta teraia. Herrietako plazan.